hasiko gara, bai? Cuando quieras. Beno, arratsaldeon guztioi. Jose Manuel Palacios naiz, hezkuntza saileko aniztasunerako eta hezkuntza inklusiorako zerbitzuko teknikaria, izen berezia nire zuzendaritzarena. Bueno, hemen ibiliko naiz moderatzaile gisa eta tokatu zait erronka bat moderatzea. Ez da erronka makala bukatzea erronka batekin eta landuko dugun gaia izango da ebaluazioa eta ez bakarri ebaluazioa, inpaktuaren neurketa baizik. Bai administrazioak, bai erakundeek, momentu batean edo bestean, proiektua jorratzen dituztenean, beti ailegatuko dira momentu batera eta momentu horretan ebaluazioari aurre egingo diote. Eta dirudienez ez da prozedura erraza. Adituen arabera zaitasun handiak daude ebaluazio on bat egiteko eta nolabait ikusiko dugunez inpaktuaren neurketak ere bideratzeko arazoak ikusiko ditugu. Estaba comentando que nos toca acabar con un reto importante. Esan bezala erronka galanta daukagu hemen. Nola egin dezakegu gure esku hartzen eraginaren neurketa? Administrazioarentzat erronka da, baina erakunderentzat baita ere. Erronka handia da eta badirudi zailtasun asko dakartzala gainera, aditu askok esaten dute hala dela. Nik ikusi dut txosten bat, esku hartzen eragina neurtzeari buruzkoa, eta hainbat zailtasun aipatzen ditu alde batetik, metodologia falta dagoela, ez dago metodologia zehatzik ebaluazioak egiteko, eta bestetik, askotan ahaztu egiten zaigu ondorioek duten eragina, herritarrengan dutena. Beraz, eraginaz hitz egitea, litzateke esku hartzek duten eraginaz hitz egitea, baina epe luzera. Lehen mailakoak, bigarren mailakoak izan daitezke ondorio horiek, edo proiektuaren aplikazioak ekarritakoak edo kolateralak. Horretaz guztiaz arituko gara mailenguru honetan. Saioaren bukaera honetan eta horretarako, gurekin ditugu Marlene Izagirre Marañon, bere erruz gaude batzuk hemendik, bera lankidetza arloko teknikaria da, lankidetzan, eta bere hitzaldian azalduko digu nola neur ditzakegun aldaketak gure jardunean, hezkuntza jardunean hain zuzen ere, eraikitze bidean dagoen proposamena izanik, eta bestalde batetik Francesca Banon izango dugu gurekin. Italiarra bada ere ingelesez mintzatuko da. Aktivista gisa definitu dute, herritartasun globalerako hezkuntzaren aldeko aktivista, eta gainera talde baten burua da, DEAR programaren laguntza taldeko burua, Europar Batasunan. Interneten begiratzen aritu naiz, bere inguruko ze informazioa den, eta bakit Balkanetan prestakuntza jasotakoa dela, Tanzanian, Italian, beraz hori ere kontuan hartu behar. Zeren inguruan mintzatuko da? Guztien artean, hezkuntza proiektuen ebaluazioa eta neurketa egiteko prozesu eta proiektuak. Goazen ba Marlenekin lehen bizi eta gero Franceskari emango diogu hitza aurrera. Muchas gracias a todas quienes estáis aquí después de tanto rato. Eskerrik asko jardunaldiaren amaieraraino hemen iraunduzun guztioi. Esan bezala, ondo pasatzen ari gazara eta halako batean azterketa ebaluazio aldu da, eta hori gertatu zaigu guri. Saiatuko gara Marlen ni eta Frantzeskaren artean, gure ikuspegia azaltzen, askotan neurketa eta ebaluazioa beste modu batera ulertzen ditugulako, eta gureko zen ikastea da, praktiketatik ikastea, eta ospatzea, gaur ospatzen ari garen bezala, gauza berriak ikasiz. Ez dugu ebaluazioa zentzu klasikoan ulertu behar eta. Lehen ez dakit nork esan duen, irudi esanguratsu bat
daukagula, nelida izan da behar bada, baina gauza da, ebaluazio prozesu luze honen ostean nik atzean dudan irudia ikusi eta ikaratu egiten nau. Ideia gehiegi, gauza gehiegi ditugu, eta gero neurketak egiten hasi garenean, prozesuaren parte bat izan da murriztea, elementu batzuk kentzea, lehentasunak finkatzea aurrera egiteko, eta ikusteko nola egingo dugun beraz, tarteka irudia hau ikusi eta benetan estresatu egiten naiz. Orain kontatuko dizuet, zein den lehenengo prozesu baten hastapena, ezta? Elaborazioan zer egiten dugu, 15 urterako edo 13 urterako epean, zer egingo dugun pentsatzen hasten gara, amesten, jende asko parte hartu genuen hasieran, jende asko inplikatu zen, hasi ginen hitz egiten, gure artean, edo hurbilekoa zen jendearekin. Eta deialdi horietan egia da, jentea etzela interpelatuta sentitzen, esaten ziguten eta zergatik deitu gaitu zuepa edo zergatik parte hartu behar dugu. Egia da, hasieratik prozesu honetan barne hartu nahi izan genituen, normalan gurekin lankidetzan aritzen ez diren pertsonak, baina jarraitutasun bat emateko. Abianen prozesua bera, eta gero sakonduko dut honetan, adostasunak lortzean oinarritu zen. Adostasunan oren artean, oso eragile desberdinen artean, kezkak genituelako, eta helburu batzuk nahi izan genituen mahai gaineratu eta gero zailtasunak ere agertu dira. Argi genuen aldaketak lortu nahi genituela. Eta aldaketa batzuen kasuan ere arriskatu egin ginen, eta ulertzen joan ginen, aldaketa batzuek denbora behar dutela, prozesu bat behar dutela, eta mugitu baino ezin dugula egin, gauza desberdinak egin, eta guztiok batera pentsatu. Eta barraskiloaren irudia horregongo da, proiektu baten elaborazioak bakarrik urte eta erdi eskatu zituelako, ez ginen azkar ibili, baina holako gauzetarako denbora behar delako ondo finkatzeko. Eta orain kontatuko dizuedana ere, da, zer nolako proposamena genukan neurketak egiteko. Horrela 2030 heltzen ginenean ikusiko genuen zein puntutan geunden, zertan egin dugun aurrera, zertan ez. 2017an, 5 urte ospatzen ari ginen, duela 5 urte, 2017an hasi ginen eta lasai genbiltzan. Abianen funtsezkoena edo lortu nahi genuena edo adostu genuena izan zen aldaketak identifikatzea. Zein aldaketa lortu nahi genituen? Subjektuek alternatibak sorrarazteko. Eta ikusi genuen horretarako ezinbestekoa zela 4 bloketan jardutea. Alde batetik, eraldaketa sozialerako hezkuntza lantzea, baina nola ikusten genuen aztertuz, uste dudalako paradigmak aldatu beharra dagoela, baina gero ikusi nahi genuen baita ere, hezkuntza praktiketan nola eramaten dugun hori, zer nolako eragina duen horrek kolektiboetan eta pertsonengan, eta gaur goizan esandakoari jarraituz, erakunde publikoetan ere zer aldaketa egon behar diren, azken finean. Guk egitateetatik ezten dugu ez esandakotik, horregatik ulertu genuen ezinbesteko partea zirela erakundak ere bai. 16 aldaketa planteatu genituen, 4 bloketan banatuta, 4 bider 4, 16, eta horrela joan ginen aldaketak multzokatzen, eta bai zentzuzkoa ziren guztiz aldaketak, baina gauza asko zituzten atzean. Orain diapositiba batzuk pasatuko ditut aldaketekin, baten bat markatu dut, baina gero diozu, doneize adierazlez lehitu. 500.000 esan dezaket, 1.000 adierazle, baina ez ditu guztian neurtuko horrela, neurketa egiteko oreka behar da adierazletan ere. Markatuta dagoen aldaketa batek erronka bat dakargu, eta hori da,
eraldaketa sozialerako hezkuntzak ikuspegi etnozentriko, heteronormatibo eta antropozentrikoak garaitzea eta subjektuak eta eragileak anitza direnak tartean hartzea. Hainbat aldaketa bai, baina hor markatu nahi nuen etnozentrikoena, heteronormatiboena, eta hor, gu gauzak sartzen joan ginen, baina egia da gero praktikarako garaian erronka galanta izan dela. Adierazle batzuk esleitzeko orduan. Eta, aldaketekin batera hainbat ideia planteatzen genituen eta gero etzen oso erraza neurketa egitea, edo nola egingo genuen pentsatzea behintzat. Eta orain kontatuko dizuet momentura arte zer egin dugun, alde batetik, abian gisa egindako zerbait erakutsi behar dugulako eta bestetik guztiak tartean garelako nolabait. Eta nik uste dut abianen hezkuntza zentroa gaudela bai, erakunde publikoak ere bai, beste gizarte erakunde batzuk, baina azkenean erakunde publiko gauza batzuk bai markatzen ditugu gero hirugarren batzungan ere eragina izango dutela. Adierazleak sortzeko orduan beldur ginen. Argazkian gaizki ateratzeko beldur ginen nolabait esaterren eta horregatik jarri dugu argazki borroso hau. Zergatik neurtzeaz, ebaluatzeaz ari garenean erresistentziak aurkitzen ditugulako gure talde barruan ere bai. Batzutan beldur gara, normala da, behar bada ez garelako ondo aterako, edo enkuadre egokia ez dugulako izan, edo funtsezko elementuak barne hartu ez digulako, eta tentsio batzuk sortzen dira. Eta hori gainera beti gertatzen da. Izan ere, ebaluatzea edo adierazleak sortzea betiren non gauden jakiteko, zertara eramaten gaitu, beste batzuekin gure burua konparatzera, eta aia da kontua ez da ikustean non gauden ora joan nahi dugunez, beldur gara beste batzuekin konparatzen garelako. Behar bada hasiera batean gehiago lortu nahi genuen eta ikusten dugu ez gaudela oraindik puntu horretan, da horrek beldurra sortzen digu prozesuaren parte izan arren. Guztia dakigu bizitza prozesua dela, baina gero zaila da puntu horretan zure burua ikustea. Adierazleen konparaketa prozesu hori geldoa izen da, eztabaidatzen aritu gara, aldaketak neurtzen, esanaiari erreparatzen eta aterrizatzen nolabait esatearren. Eta aldaketak beti erdigunean izan ditugu, guretzat, ezinbestekoa zen ikustea adierazleak nondik ateratzen ziren, zein aldaketa lortzen genituen, eta nola egin genezakeen informazioa lortzeko guk egindako lanaren inguruan. Lan hau lankidetzan egin dugu, horrek inplikazio berriak ekarri ditu, abianen gauden eragile guztion artean, baina argi geratu dena da guztion lankidetza parte hartzea ezinbestekoa dela prozesuan, neurri batean edo bestean. Izan ere, kontua ez da zerbait bikaina, adierazle pila batekin egitea, gero ez badakigu oreka lortzen. Ez dugu inor atzean utzi behar, baina aldi berean erresistentzia handiena duten erritmorare ezin gara joan, oreka bilatu behar da. Prozesu horretan, adierazleak egiteko bidean, bai murrizketak egin beharra izan dugu. Aterrizatzea ezinbesteko izen da, murrizketak egitea, baina zen zentzutan. Bazeuden gauza interesgarriak, neurtzeko interesgarria zirenak, baina lehentasunak ezarri behar genituen eta batzuk aukeratu aurrera egiteko. Amesteaz aritu gara lehen, hasieran, orain joan zaigu, txikitzen joan da ideia hori, amestearena, azkenean, lehentasun batzuk ezartzen dituzunean, hasiera batean lortu nahi zenituen gauza batzuk alde batera uzten dituzu. Baina horrek ez du esan nahi gauza horiek egin nahi ez dituzunik edo egingo ez dituzunik, baina tentsioak sortzen ditu. Eta gero saiatu gara aldaketa horiekin guztiekin izan dugun moduan aterrizatzen. Unas cosas que voy a comentar. Ez genituen neurketa asko, gauza batzuen inguruan eta beste gauza batzuen inguruan genituen neurketa gehiago. Hala eta guztiz ere, lurreratze zaila da, zeinean ez gauden oso pozik, baina hala eta guztiz ere hor gaude neurtzen eta lan egiten. Hala, adierazleak ebaluatzeko prozesuan kanpoko babesa izan dugu. Babesak ematen zizkiguten, laguntza ematen ziguten eta geldiarazten gintuzten beharrezkoa zenean.
Eta besterik gabe garrantzitsua zen aldaketa horien edukiak definitzea, ikustea non neurtu nahi genuen eta nola. Hala checklist batzuk egin genituen, gai desberdinak aztertu genituen eta autoebaluazio bat egin nahi genuen erakundeetan eta elementu batzuk bildu nahi genituen. Guretzat interesgarriak ziren jardunbide egokiak eta hortik egin dugu lehenengo kontaktuaren praktika prozesu honetan. Lehenengo kontaktua egin dugu baremazio honekin. Identifikatu genituen checklist batzuk eta gero hobetzen hasi ginen denon datuak biltzen eta gainera lehenengo argazki bat egin genuen, mugatua, lehenengoa zelako noski, baina beno, horrek ematen zigun pista bat. Hala, emaitza horretatik, 56 adierazle genituen eta horiek jasotzen zituzten 16 adierazle horiei gehitu behar zaizkie beste batzuk. Lotura dutenak edo bilatzen dutenak genero ikuspegia berri ikustea. Horietako batzuk adierazleak dira eta eragina aztertu nahi genuenean pertsonengan, batzuek eragin zuzena pairatzen zuten jarduerengandik eta beste batzuk neurtu behar genituen herritarrengan oro har. Beraz, behatokien datuak eta beste ikerlan batzuen datuak aztertu genituen eta Frantzeskak azalduko duen prozesuan pentsatu da planteatu behar dela adierazle berri gisa. Eurobarometroak, Eustatek edo horrelakoek datuak eman analizateko, ikuspegi bat eman analizateko. Agian ez da beti gure asmoa, baina beti da interesgarria jakitea nola gauden pertzepzioei dagokienez, jarrerei dagokienez, edo implikazioei eta konpromisoei dagokienez. Hala, askar kontatzearen hauze da bestea, hala, alderdi kuantitatiboagoak eta kualitatiboagoak aztertu genituen, eta nabarmendu genuen istorio zehatzak berreskuratzearen garrantzia. Hala, helburua da ikasbideak sortzea eta jakitea funtzionatzen dutela, eta ikusgarriak izan daitezen, batzuetan ez dugu hori hainbeste egiten. Hala, bi gauza ditugu. Bata da zein informazio daukagu eta beste bat da adierazleen informazio zehatza eta horrek ere pistak ematen dizkigu eta hor ikus dezakezuen bezala informazioa daukagu, aldaketa batzuen informazioa daukagu eta ez guztiena horregatik eta ikusiko dugun nola neurtzen ditugun eta neurtzeko gaitasun handiagoa dugu. Adibidez beste aldaketa batzuk gehiago neur ditugu. Plangintzei dagokienez eta idatzitako materialari dagokionez arrastasun handiagoa daukagu identifikatzeko adierazleak gure hitzaldietan eta ez hainbeste gure jardunbideetan. Eta are gutxiago hirugarren pertsonengan dugun eraginari dagokionez daukagun eragina. Hori oso zaila da neurtzea eta nik uste dut denok dakigula zaila dela. Hala eta guztiz ere saiatuko gara esfortzu bat egiten gauzatxo batzuk lortu alizateko eta ikusi alizateko. Hala, 56 adierazle dira, gehi ez dakit zenbat kontu, ziurazki ikaratuko zen. Eta egiten ari garena momentu honetan beste prozesu bat da, eta gure helburua da gehiago murriztea. Izan ere uste dugu, seinalatu behar ditugula gutxieneko adierazle batzuk, denok konprometitu behar gara horiek neurtzen. Eta helburua da, 2030erako 58 adierazle neurtzea. Hala, askorekin hastean, agian zerbait utziko dugu bidean. Horregatik, berriro ere hasi dugu prozesu bat, mosketa prozesu bat, eta identifikatu dugu nola izan daitezken gauzak adierazlerik garrantzitsuenetan. Hala, lehentasun batzuk aztertu ditugu eta nola orekatu daitezken batzuekin eta besteekin. Hala, abienen barruan batzorde bat egiten ari gara eta gida bat egiten ari gara, jakiteko nola ulertu behar diren adierazle horiek irakurketa errazeko gida bat da, adierazleak sortzeko modu irisgarriagoan denontzat hori lortu alizateko. Hala, identifikatu behar dugun non, bilatu behar ditugun, nola txertatu behar ditugu gure plangintzetan, edo hezkuntza proiektuetan, irizpideen lanketan, proiektuak aukeratzean aplikatzen ditugunak, alegia, txostenetan, hau da,
aztertu behar dugu nola bila ditzakegun adierazle desberdinak momentu desberdinetan eta horiek nola txertatu. Hala, gero neurtzeko aukera izango dugu eta konparatzeko ere bai. Eta hori besterik gabe. Ezin dugu ahaztu aldaketak egin ditzakegula. Kontua ez da neurtzen genuena. Esfortzu bat da, bai noski aldatu behar dugu. Baina aldaketak egin behar dira, esfortzu egin behar da, eta begirada aldatu behar dugu eraiki dezakegun horretarantz. Bestela nik uste dut asko galtzen dugula. Beraz, besterik gabe, niretzat badago hausnarketa bat honen inguruan eta hauxe da. Etengabe prozesu honetan erronka bat egon da. Nola orekatu, amestu duguna eta jakinaraziko duguna, lortzen ari garena. Badago oreka bat eta zubi bat mantendu behar duguna etengabe, eta batzuetan ez da erraza hori lortzea noski, baina hor dago, eta behintzat hor dago desira bezala behintzat. Eta bukatzeko, nik uste dut interesgarria dela edo guretzat interesgarria da esfortzu hau egitea. Eta animatuko dugu jende gehiago hori egitera. Izan ere, esan bezala interesgarria da guretzat, ezagutzea gehiago zer egiten ari garen. Hala, neurketaren kontua edo gidak egitearen kontua, ezagutzeko zer egiten ari garen, ikusteko egiten dugunaren irismena eta gero, erabakiak hartzeko, interesgarria da galderak egiteak gure jardunbideen inguruan eta horien gandik ikastea partekatutako irizpide batzuekin eta hori gehiago erkidego mailan abianeko kolektibo gisa eta beste kontu bat da ezagutzea eta aitortzea. Hala, gauza askotan gaude eta batzuetan besterik gabe pasatzen dira eta ez diogu behar bestelako garrantziarik ematen, eta nik uste dut horrek aldaketak sortu dituela kolektiboetan, pertsonengan, eta nik uste dut batzuetan hori garrantzitsua dela, eta horrekin lotuta ikustaraztearen kontua dago. Hala, adierazle batzuek adierazten dute zer lortu den, baina garrantzitsua da ikustera ematea jardunbideak eta beste batzuekin partekatzea. Izan ere, inspirazioa izan daitezke beste gauza batzuetarako eta horrela ikus dezakegu zeintzuk diren lor ditzakegun aldaketak. Eta horrez gain nik uste dut garrantzitsua dela aitortzea aurrera egiten dugula. Aurrera egiten dugu batzuetan eta batzuetan ikasten dugu eta nik uste dut ez dugula beldurrik izan behar. Batzuetan aurrerapenak ez dira nahi bezain azkarrak, baina ematen dira, eta nik uste dut beharrezkoa dela. Beharrezkoa da herritarrei erakustea eta kolektibo guztiei erakustea aldaketa horiek gertatzen ari direla. Eta nik uste dut, azkenengoa hori dela gure jardunbideen gandik ikasi nahi dugu, eta aztertu nahi dugu, edo aztertu behar dugu, zer jarraitu behar dugun, eta zein beste gauza ez dira hain interesgarriak izan eta ez dituzten eduki nahi genituen emaitzak eta agian utzi aldiogu horiek egiteari. Hauze da, gure ebaluazioaren aurkezpena eta gustatuko litzaidake proverbio batekin bukatzea Afrikarra da, eta hauz esaten du, azkar joan nahi baduzu, joan bakarrik. Urrun heldu nahi baduzu, joan beste pertsona batzuekin gu, geldo goaz, baina elkarrekin goaz, eta urrun helduko garela ziur gaude. Horrela, erakutsi ahalko dugu, beste 10 urteren buruan, zer izan den abian. Gure jardunbideak erakutsi ahalko ditugu, gure ingurunean gertatu diren aldaketak eta gure erakundeetan gertatu diren aldaketak, izan ere hori da gure helburuetako bat. Besterik gabe, hauze esan nahi nuen, eta orain Frantzeskari pasatzen diot hitza. Arratsaldeon. Muy bien. And that is it. And now, only in English. Arratsaldeon, eta bai, orain ingelesez jarraituko dut. Lehenik eta behin, gustatuko litzaidake eskerrak ematea. Eskerrik asko antolakuntzari, eskerrik asko antolatzaile eta islari guztiei. Nik baino lehen hitz egin duten guztiei, publikoari eskerrik asko pazientzia dutelako eta 20 minutu hauek emango dizkidatelako, teknikariei eskerrik asko lan grafikoa egiten dutenei eta eskerrik asko bereziki interpretei. Izan ere, haiek aukera eman didate parte hartzeko eta konferentzia jarraitzeko. Eta bere bizitzak zailduko ditut jarraian.
Izan ere oso azkar hitz egingo du denbora agortzen zaidanean. Horregatik barkamena eskatzen diet dagoeneko oso azkar hitz egingo dudalako denbora agortzen zaidanean. Horregatik eskerrik asko guztia itxalok bero honekin. Orain, aztera noa nire aurkezpenarekin. Hala, apurka hil aurretik aurkezpen honekin, adierazleak aipatuko ditut, taulak aipatuko ditut, eta iaia ezinezkoak diren gauzak nola neurtu behar diren esan aurretik, gimnasia apur bat egin nahiko nuke zuekin guztiekin. Eta jarraitzen banauzue, 3 galdera egingo dizkizuet. Gustatuko litzaidake baietz erantzuteko zutik jarri beharko zarete, baietz erantzuteko badakit, azkenengo islaria naizela eta empatia asko daukat horregatik mugitu beharko gara, eta hauze egiteko etorri naiz Italiatik. Hauze da lehenengo galdera, nork lan egiten du monitorizazioan eta ebaluazioan? Islariak barne. Ebalbatzea, monitorizatzea proiektuak, ikaskuntza, dena delakoa. Ondo da. Nahiko txok lan egiten dugu honetan. Interesgarria da kopurua, bai? Bigarren galdera hauze da. Zuetako eta gutako nortzuek gozatzen dute datuak hartzean eta aztertzean? Espero nuena baino askoz gehiago da emaitza nik jesarrita jarraitzen dut. Beraz? Subjektiboa izan naiteke honen inguruan, beraz? Gozatzen duzue? Ez zaudete behartuta hori egitera, oso ondo, zoragarri. Eta azkenengo galdera. Zuetako edo gutako nortzuok pentsatzen dugu gizartera aldaketarako hezkuntza, herritargo globalerako hezkuntza. Nork pentsatzen du balio duela zerbaiterako, baliagarria dela, nork uste du hori ala dela. Zoragarri. Eskerrik asko. Orain apur bat mugitu gara. Eta ikusi dugu areto guztiak edo aretoko kide gehienok pentsatzen dugula egiten dugunak balio duela zerbaiterako. Baina beste gutxi batzuek uste dute zentratu beharko ginetekela monitorizazioan eta ebaluazioan eta evidentzia ematean prozesurako. Horrela, gai izateko, evidentzia hori erakusteko eta erakusteko funtzionatzen duela, alegia. I will do things politely and I will start introducing myself first. Hasiko naiz neure burua aurkezten. Gero, horrela salduko dut zer egiten dudan, eta zergatik nagoen gaur hemen. Aurkezpena hasteko, neure burua aurkeztuko dut, eremu honetan egiten dudan azalduko dut, gero aurkeztuko ditut gai batzuk lotura dutenak Europako Batzordearen DIAR programarekin. Hala, berriki, mio sistema sortu da, monitorizazioa, ebaluazioa, ikaskuntza eta kontu ematea. Aipatuko dut zein parte hartzailea den prozesu hau eta nora heldu garen. Eta azkenik, bukatzeko aldaketa istorioa kontatuko ditut, ikasbide batzuk aipatuko ditut eta adibide batzuk emango ditut eta salduko dut zergatik den hori guztia horrela. Francesca Banoni naiz, Italiatik nator. Eta demokratizazioaren eremuan, giza eskubideen eremuan lan egiten dut, ikerketaren eremuan. Nagusiki, espezializatuta nago, Balkanetako eremuan, eta gero hori munduaren gainerako parteetara eramaten dugu eta gai desberdinak jorratzen ditugu mundu osoan.
Beraz, horrek eraman ninduen herritarrentzako eta demokratizazioarentzako hezkuntzaren kontzeptura. Nik uste dut denok ulertezakegula kontzeptu hori guztia gauza bera direla funtzean. Gutxi gora bera. Izan ere denok egiten dugu lan eremu berea. Hala, orain, aktivista izan ondoren, eta think tanksentzat, gobernuz kanpoko erakundentzat eta tokiko agintaritzentzat lan egin ostean, kontsultorea naiz eta kontsultore talde bat koordinatzen dute Europan. Horiek babesa ematen diote DIAR programari Europako batzordearen esparruan. Hala, hori egiten dute modu zehatz batean. Hala, zubiak eraikitzen dira. DIAR babes programa deitzen da eta guk zubia eraikitzen dugu Europako erakundeen artean. Hala, horiek esartzen dituzte proiektuak eta zubiak eraikitzen ditugu proiektuak esartzen dituztenen eta Europako erakundeen artean. Beraz, saiatzen gara isolamendu horiek saiesten. Auto-hausnarketa bat da eta hori gertatzen da partenariado baten barruan aukerarik ez dagoenean partekatzeko beste batzuekin partekatzeko alegia. Beraz, zer egiten du DIAR programak Europa mailan? Aurrekaririk ez duten erronkei egin behar diegu aurre. Interkonektatutak gaude eta daude erronka horiek eta erronkak oso handiak dira. Eta hunkigarriak momentu batzuetan ere bai. Hala, Europar Batasunak herritartasun aktiboa eta ulermen kritikoa sustatzen ditu eta horiek bi oinarri ditu. Ulertzea fenomeno horiek nola elkarrera egiten dioten elkarri eta nola susta ditzakegun aldaketak eta nola jardun dezakegun. Hala, Europako batzordeak kudeatzen du, eta batez ere INTP-a zuzendaritza nagusiak kudeatzen du. Nazioarteko partenariadoa deitzen denak. Lehen, garapenerako lankidetza izendatzen zen. Beraz, terminologia purka-purka eta geldo-geldo aldatzen da. Hala, lehen irudi bat erakutsi duzu, eta bai, barraskilloa geldo doa eta hau ere bai, ni ez naiz batzordeko kide eta argi utzi nahi dut, ni ez naiz kidea, ez naiz Europako batzordeko kidea. Baina, badago batzordearen parte bat lan egiten duena nazioarteko partenariatuekin, eta orain ez da izendatzen garapenerako lankidetza. Horrek erakusten du aldaketak daudela eta ulertzen dugula egiten duguna. Oraindik ere ez dugu aukerarik izan terminologia aldatzeko, DIARren terminologia aldatzeko. Hala, orain, hori marka bihurtu da 70ko hamarkadatik. Beraz, badago erresistentzia hori aldatzeko. GEAR izan liteke, globalitza erabiliz, eta horrekin hasita, bai badago eztabaida horren inguruan, eta oraindik ere eztabaida hori irekia da. Zergatik DIAR programak esparru berria nahi du? Make a reality nahi dugu, eta adierazpen hori erabiltzen dugu errealitate bat sortzeko. Ez dugu soilik aztertzen monitorizazioa eta ebaluazioa, ebaluazioa eta ikaskuntza. Ez hori bakarrik. Accountability-rena da, eta accountability ingelesez da, kontu ematea. Edo kontu emateak. Kontu emateak norabidean hitzeko elementuak dira. Programaren jabeen aurrean, soilik ez dugu jardun behar baizik eta erkidegoaren aurrean ere bai. Hala, proiektu bat praktikan jartzen badugu erakunde baten aurrean, eta horrek proiektuan non badigu, erantzuleak izango gara herritarren aurrean ere bai, eta bazkideen aurrean ere bai, eta interesdunen aurrean ere bai. Ez per se, baizik eta babes gehiago edukitzeko eta involukrazio gehiago edukitzeko maila guztietan. Baita politikoariena ere ikus dezaten zer funtzionatzen duen eta nola. Horrela, bere etorkizuneko erabakiak hartuko dituzte evidentzietan oinarrituz. Badago beste arrazoi bat, zeinaren arabera
esparru berria behar dugun, eta hori da ikaskuntzarena eta egokitzapenarena Marlenek esan bezala eta beste batzuek esan bezala. Hala, hausnartu behar dugu jakiteko zerk funtzionatzen duen, zerk ez eta zergatik. Horrek saiestuko du beste batzuek zerotik hasi behar izatea beste batzuetan, beraz, beste batzuen eskura jartzen dugu bai gure ezagutza, bai gure esperientzia. Esperientzia asko ditugu eta horietan ezagutza eta esperientziak partekatzen dira. Orain, sartuko gara premietan. Ikusiko dugu zer egin behar dugun. Hala, kolore asko dago, aurkezpenean erne egon zaitezen, baina hala ez bada, esan eta zerbait egingo dugu. Hala, oreka mantendu behar dugu bi premien artean. Batetik, premia dugu datuak finkatzeko programa mailan. Horrela, ikusiko dugu zer egiten duen programa honek Europa mailan eta zer aldatzen duen, nola funtzionatzen duen, eta zertan duen eragina. Beraz, estandarizazio maila altua dago, eta hori beharrezkoa da gutako edonor parte hartu alizateko diar ekimenetan eta adierazleen berri eman alizateko danak finkatzeko eta horrela datu base bat sortzeko, datu base orokorra, denok elikatzen duguna, noski. Aldi berean, hezkuntza bezalako, hau da, herritarren hezkuntza globala bezalako eremu batean, banakotasuna sustatu eta kontuan hartu behar da eta testuinguru desberdinak ere bai. Adibidez, proiektu bat ezartzea herberetan ez da gauza bera Grezian egitearekin alderatuta edo Frantzian egitearekin alderatuta, Errumaniarekin alderatuta, adibidez. Ez da gauza bera leku batean edo bestean egitea. Beraz, premia bikoitza dago eta horretarako, premia bikoitza horretarako oreka bat behar genuen. Hala, azkar pasako naiz honetatik. Hala, hemen ikusten duzuena da guk behar duguna. Hala, hemen agertzen dira adierazle kuantitatiboak eta kualitatiboak eta guk kor adierazleak izendatzen ditugunak eta proiektuaren berariazko adierazleak. Kor adierazleak edo adierazle nagusiak dira, ekimen bat ezartzen duenaren adierazleak diar, ekimenak izaten dira, eta gauza batzuk derrigorrezkoak dira. Eta 7 baino ez dira adierazle horiek. The uniqueness of each. Beste guztiek erakutsi behar dute proiektu bakoitzaren edo ekimen bakoitzaren berezitasuna. Hala, berritasun desberdinak daude. Sistema honetan, guk muntatu dugun sistema honetan berritasun desberdinak daude eta orain frogatzen ari da. Beraz, ezin dut esan funtzionatzen duen edo ez edo desastre hutsa den edo ez, ezin dut esan. Hala eta guztiz ere, orain arte, hori esen existitzen. Beraz, hau da lehen da biziko gida. Eta hori plangintza fasean hasten da. Eta pentsatzen hasten da zer monitorizatu ahalko den. Eskuhartzea asmatu aurretik ere bai. Bestela, ezin da eskuhartzea jakinarazi, ezin da esan zerbait aldatu den edo ez. Hala, hori eskuragarri dago eta esteka emango dizuet. Guztiaren eskumena lotuta dago aldaketarekin. Eskualde mailan aipatu duen bezala Marlenek. Marlenek Euskal Autonomia Erkidegoko adibidea eman du eta programa mailan dago lehenengo eskuhartzea eta webgune edo orrialde bakar batean dago. Hor dago gertatu beharko litzatekeen guztia. Inbertitzen ditugu baliabideak, denbora, ezagutza, funtsak, sareak, ezagutzak eta denetarik. Eta jarraitzen da eraikitzen input horietan oinarrituta irismena lortu arte eta gero ikusiko dugu. Hala, badaude beste ebaluazio galdera batzuk,
oinarrituta daudenak ez soilik egin duzun horretan, baizik eta aldatu den horretan eta zerbait egin ostean gertatu den horretan eta aldaketa nola gertatu den aztertzen da. Hala, lan egiten dugu ikaskuntza espazio berriak sortzeko, datu base berria sortzeko online, non mundu guztiak izango duen aukera bere datuak bilatzeko eta igotzeko, eta badago beste kontu bat, Marlenek aipatu duena, eta hauze da, aukera dago komunikatzeko. Hala, masa kritikoa sortu behar dugu, pertsonen masa kritikoa, kontziente izango direna, gauza hauek funtzionatzen dutela, jakiteko zer funtzionatzen duen eta zer ez, eta nola, horregatik, bertara heldu behar gara nola bait. Hala, hori guztia eginda prozesu parte hartzaile batean. Hala, areta honetan dauden pertsona batzuek parte hartu zuten, interesdun desberdinek parte hartu zuten, esartzaile desberdinek, eta parte hartu zuten idazketa kolektiboan. Hala, iruzkinak egin zitzaketen, esaldiak gehi zitzaketen, paragrafo desberdinak proposa zitzaketen, erreferentziak gehitu, aholkuak eman, eta bar. Horrela, 10 hilabete pasa genituen. Horrela, azkenean, heldu ginen behin-behineko zirriborro batera. Gero urtebetez berrikusiko dugu. Beraz, hauze ikusten baduzue eta esan nahi baduzue ez duela funtzionatzen mesedez, esan. Izan ere, dokumentu hau esan bezala, ez da alda ezina. Esan bezala, eztabaidatu behar da honen inguruan, hitz egin behar da honen inguruan, eta profesionalek hitz egin behar dute honen inguruan. Hala, 10 bilera egin genituen online kontsultatzeko, 100 pertsonek parte hartu zuten, gutxi gora bera, jatorria ibilbide desberdinak zituzten, gaitasun profesional desberdinak, eta editoreari bere aitorpena helarazi nahi diot. Bera, ebaluatzaile profesionala da, herritargo globalerako hezkuntzan. Aurki dezakezue linean, hau da, eskuragarri dago interneten, modu desberdinak daude, esteka horretara heltzeko, baina capacity lau def jartzen baduzue, hori da ataria. Bertan, aurkituko duzue capacity 4def, capacity lau def, /diar. Galde dezaket zer ikusten duzuen irudi honetan? Zergatik pentsatzen duzue erabili dugula irudi hau? Irudi hau erabili dugu 1000 gida irudikatzeko. 1000 janaria da, otordu bat da, eta ematen du, asana horia jango dugula, baina norbaitek ideiaren bat aldu? Badakizu zergatik erabili dugun? Bai. Hasiko gara lehenengo orrialdearekin eta ematen du, ez duela funtzionatzen lehenengo orrialdeak, ezta? Lehenengo mezua bera zein da. Azala aldatu behar dugu, desastrutza delako. Hori da lehenengo gauza. Yes, they don't hear what you are saying. I'm sorry. But, Interpreteok ez dugu entzuten zer esaten den aretoan baldin eta mikrorik erabiltzen ez bada. Mikrofonoa erabili behar da. Interpreteok entzun dezagun. Eskerrik asko. multitasking. Multitasking ari gara. Hola, bueno, creo que es la misma idea que estaba apuntando Marlene, ¿no? Que Marlenek esandako ideia bera izango litzateke. Identifikatzen dugu orrialdeen tamaina, baina azpian produktuaren tamaina dago. Hortalizaren barazkiaren tamaina desberdina da, beko partean. Beraz, sakontasunera joan behar dugu eta ez gara geratu behar soilik ikusten den horrekin. Lehenengo begiratu batean ikusten den horretatik harago joan behar dugu. Irudiak erakusten du alde hori. Gainazalean dagoenaren eta lurpean dagoenaren artean, eta nik uste dut hori dela ideia, ezta?
Anybody else? Beste norbaitek hitz egin nahi du? No. Okay. Yes, this is what we wanted to... Ez, ondo da. Hau da egin nahi genuena. Erantzun zuzena, 2 puntu. Nire beldurra. Hori zen. Ulertarazi ahal genuen fruta oso handia izan arren eta azpian egon arren, garrantzitsuena da irudi bat ematea. Hau da, esan nahi genuenaren aurkakoa zen erakutsi nahi duguna. Hau da, inoiz ez dakizu zein den lorpenaren tamaina baldin eta ez baduzu sakontzen, ulertzeko, jakiteko zer dagoen irudiaren azpian. People... Goazen ba laburtzera, sistemaren helburua da pertsonak, erakundeak, eta abar gidatzea, baina ez bakarrik programa honen barruan daudenak. Horretatik kanpora aplika daiteke adibidea. Programa honek pertsonei laguntzen die datuak narratiba bihurtzen. Izan ere, egiten saiatzen ari garena neurtzea, hau da hezkuntza prozesuak, neurtzea, eta nolabait esatearren lotura sozialak berreraikitzea ezin da zifrekin neurtu. Bueno, zifra batzuk ere erabili beharko ditugu, hori gero ikusiko duzue. Zertan datzan zaitasun gehiagoz erakutsi aurretik hauze da gure abia puntua. Honek ez du zerikusirik prozedura berriekin edo burutzapenari buruzko informazio matarekin. Zerikusia du kultura batekin, gauzak egiteko, hausnartzeko kultura batekin eta aurrera egiteko erabakiak hartzearekin. Beraz, ohiko jarduera da. Konturatu ere egin gabe, une oro egiten dugun zerbait da. Esate baterako kalea gurutzatu behar dugunean, egoera ebaluatu behar dugu eta esperientziaren arabera egiten dugu hori. Esperientziaren arabera, arauen arabera, dena delakoaren arabera. Hala, horren arabera jarduten dugu eta gunero, erabakitzen duguna gure ezagutzan eta esperientzian oinarritzen da. Beraz, zergatik eskara saiatzen, ikasitakoa martxan jartzen, esperientziak emandakoa martxan jartzen. Labur esango dut. Baina, bueno, nik erakutsi nahi nizuen guk zer egiten dugun aholkularitza arlotik. Guretzat eta aholkatzen ditugun pertsonentzat hemen ikusten duzuena oso erabilgarria da. Oso prozesu konplexuak laburtu behar izan genituen. Guztiok dakigu, guztiok suposatzen dugu, gauzak ondo egiten ari garela, ahal dugun bezala. Ahalik eta modurik onenean. Baina prozesu guztia, dinalau horri batean sartu behar dugunean, eta esperientzia gati diot, lehenengo egiten duguna da, 8 ordu hartzea, 8 orduko tailerra egin genuen. Zirriborro bat lortzeko, hasierako behin-behineko zirriborro bat, eta gero beste 5 bilera egin genituen, akziodunekin, hitz bakar bat lortzeko, adosteko. Hala, urdin argiarekin markatuta dauden jarduera sektoren kasuan, administrazioa, kanpainak, hezkuntza formala eta ez formala, eta defentsa jarduerak, horiek sartzen dira hor. Horiek nabarmendu nahi ditut. Eta batez ere hezkuntza ez formala edo ingelesez non formal esaten dena.
gidoi gabe idazten dugu, esteko beste modu bat delako. Beraz, gramatikako irakasle batek esango digu horrela ez dela idazten, baina gauza da horrela idazten dugula, errealitatea beste modu batera irudikatzeko. Guk hitzak berriro sortuz, termino berriro sortuz edo rekonponituz, realitate berriak irudikatzen ditugu da hori da gu daukagun ideia. Gero, tarteko emaitzak ditugu, helburuak baita ere, bete ditugunak tartean, eta oroar ez genituen gauzak zaildu nahi, baina bereizketa bat egin nahi genuen emaitzen artean. Epe ertainera lortutako emaitzak ditugulako alde batetik, eta horiek jada aldaketa bat sortzen ari direlako, hau da, pertsona gehiagoren ganaino iritzi gara sentsibilizazio kritiko eginez, pertsona gehiago ari dira parte hartzen eta programa hobeto integratzen ari da hezkuntza sistemetan. Hori da, epertainerako helburu hori lortu nahi duguna. Baina bien bitartean, beste pauso batzuk ere eman behar dira, jada batzuk eman da daude eta postu behar gara zerbait lortzen dugun bakoitzean. Esate baterako, badago zerbait biderkatzaile esaten dioguna, eta horiek izan daitezke gazteria elkarteen lidergoak, aktivista sindikalak, kazetariak, irakasleak, eragin bat areagotu dezaken edonor. Horiek proiektua zaratago lanean ari dira. Ekimen propioz. Erakundek ere politikak edo praktikak aldatu dituzte. Beraz, aldaketa handia oraindik iritsi ez bazaigu ere, aldaketa gertatzen ari daia da. Hurrengo konferentzien jada ez gara honetaz arituko. Eta hori ospatu beharra dago. Ez dugun mundua salbatu ez. Baina, tokiko gobernuren bat dago, zerbait debekatuko duena, esate baterako. So this is the meaning of intermediary outcomes, is not to make life. Epe ertainerako emaitzez ari gara, ez gara ari bizitza zailtzeaz edo gehien bat falta zaiguna identifikatzeaz ari gara. Hauze da beste gauza bat. Hau ere, ez dut aipatuko. Baina badago pertsonak zuen ekimen proiektuetan intentsitate desberdinetan nahasteko modua. Eta beste behin honela matiza ditzakegu zifrak. Nik esaten badut. 100 pertsona sartu dituela nire konferentzian, batzuk lokartuko ziren igual. Beste batzuk lehenbiziko zentzungo zuten nik esandako zerbait. Beste batzuk joan egingo dira da zerbait egingo dute. Beste batzuk, ez dakit, tokiko prentzari berri ematera joango dira, hemen esan denaren inguruan. Azken finean, hau da involukrazio piramide bat, baina ez dugu guk asmatu hau aurretik zegoen. Hala ere, nolabait, bestelako errepresentazio bat aurkeztu nahi genuen, zuei erakusteko nola involukratzen ditugun pertsonak. Eta ez da zer gertatzen informazio eman besterik ez badugu ematen, hobeto informatutako jendeare behar dugulako. Hori ez da txarra. Baina, hori nahikoa ere ez da. Pertsonak informatuta bakarrik ezin dugu espero haiek aldaketak sortzea. Ez behintzat, lehen aipatutako biderkatzailearen figuraren edo aktivistaren figuraren aldean. Azken finean, horiek egunero hartzen dituzte erabakiak. Esate baterako, zein kontsumo ohitura izango dituzten. 5 minutu geratzen zaizkit, bai? Azkar errepasatu nahi dut pantailan duzuena. Lehenik eta bain, araua jarraitu behar. Eta Europako batzordeak eskatu diguna errespetatu behar. Hau da, zifrak behar ditugu baita ere. Ez narratibak edo nabardurak bakarrik. Zifrak ere bai. Izan ere,
politikak egiten dituzten hoiek konbentzitu behar ditugu bestelako politikak egiteko eta jendea ere konbentzitu behar dugu egiteko bat dutela esanez. Eta hau outputarekin, frogekin, gurekin zen, bere alako frogekin lortu behar dugu. Da, zenbat pertsonak parte hartzen duten ekimenetan, zenbat zentrok, zenbat instalazio edo erakundek, oinarrizko zenbat elkartek parte hartzen duten. Helburu zehatzen kasuan, haue guztiak aldaketan arako narratiba dira, istorioak dira. Eta aurretiak zemandako 3 adibidekin hori erakutsi nahi duen, ea azkar egin dezakedan. Hoinen bitartez, 3 kasu desberdin azalduko dizkizuet, aldaketa desberdinak, hezkuntzaren bitartez lortuak. Lehenik eta behin, politika aldaketa. Proiektuak egindako ekarpenei esker, politika aldaketa gertatu dira Finlandian. Eta jada oso aurreratuta doa herrialde hau zentzu honetan, baina hobe daiteke. Bigarren kasuan, oroitzen hazen zein aukeratu dudan, bai, ekoizpen eta kontsumo adibide bat da. Kontsumo ohiturek eta negozio sektorearekiko lankidetzak, gaur goizean zan bezala, aldaketak har dezakete. 3. adibideari dagokionez, honek gehiago du zerikusia hezkuntza formalarekin. Azkar joango naiz. Lehenengo adibidean. Ito Jano Kundaieren adibidea daukagu. Gizaki trafikoaren biktima izan zen, eta ospetsu egin zen liburu bat idatzi zuelako bere istorioa kontatuz. Esperientzia hartatik emantzipatu zenean, esku hartu eta aktivista bihurtu zen. Hala, historia gogorrura baliatu zuen besteei laguntzeko, bere kasu errepikatu ez edin. Hauze, ez da izpidu dudan proiektuaren parte. Hau gertatzen ari den zerbait da, eta proiektuari esker azaleratu egin zen bere kasua. Espazio bat sortzeko. Zer gertatu zen horren bidez? Finlandiako elkarte txiki batek publiko egin zuen aipatu berri dudan kasu hau, eta mintegi batzuk, ekitaldi batzuk, horren antzekoak antolatu zituen kazetariekin eta ikasleekin. Azkenan hori guztia aliantza bilakatu zen. Eta erabaki handiak hartzen dituzten gaino heldu zen. Hala, 3 aldaketa politiko egin ziren. Gobernuak adierazpen berria egin zuen, gizakien trafikoaren inguruan, horren aurkako talde bat izendatu zuen gobernuak, eta hori lehen ezen existitzen, eta lege berri bat lantzen ari dira orain, herrialde horretan, Finlandian. Beraz, istorio honek badu protagonista bat, kontatzen duen norbait, gertatutakoaren berri ematen duen norbait, eta taulan ageri da hori. Baina gauza ez da gauza baten kasilatzea do taulan jasotzea. Helburua da, elkarte honek egin bezala, ekarpen honi esker, DIER proiektuaren barruan aldaketa bat gertatzea, eta aldaketa hau politikarloan oso handia izan zen. Beste behin esan beharra dut, ekarpen ez ari garela, eta ez atribuzio ez. Ekarpena edo kontribuzioa egiteak esan nahi du, sortzu egin dugula zerbait, parte hartu dugula emaitza bat lortzeko orduan. Eta emaitza hori lortzea arrastu dugula. Behar bada, ez dakigu, baina behar bada, gu horregon izan ez bagina, proiektu modura, hau ez ziteken gertatuko. Baina ez da gugatik gertatu. Hau gertatu da, gu errastailelan egin genuelako.
azkartu egin genuelako aldaketa. Garai hartan interes politikoa zegoen, testigantza gordin bat zegoelako eta publiko egin zelako. Hala, voluntario gazte asko aldaketa hau gertatzea nahi izan zuten. Goazen bigarren historiara. Zapatak aldatzeko kanpaina. 1 milioi bat argazki bikain ditut erakusteko modukoa, gogorra dira guztiak eta jarnitzake, benetan oso emotiboa dira, baina zera esango dizuet. Kanpaina hau 1 milioi bat europarrenganaino iritsi da sare sozialen bidez. Baina ez dizuet historia kontatu zer gertatu zen. Egindakoa kontatu dizuet, baina ez zuentzat interesgarria delako Europar Batasuneko kide gisa. Hau da istorioa. Aktivista gutxi batzuz osatutako elkarte bat zegoen, Europar Batasunari presio egin ziona, Europako enpresen hornidura kateak publiko egiteko. Beraz, presio sozialari esker, enpresa edo erakunde handi hoiek, ekoizpen katea, Europar Batasunetik kanpo non duten jakin ahal izan genuen. Eta fabrika horietan zein lan baldintzatan lan egiten zen ere bai. Aktivistek enpresa batzuk identifikatuta zituzten eta haietara joan ziren. Esan zieten, ikusi dugu zuen hornidura katea publiko egin duzuela, eta orain jakin nahi dugu fabriketan zein baldintzatan lan egiten den. Posible izan zen, gardentasun prozesua abian zelako. Elkarrizketa moduko bati esker eta presio sozialari esker, eta oro har kontsumitzaile modura egin dezakegun presioari esker, 3 fabrikatako 3.000 langileri laguntzea posible izan zen. Soldata igo zitzaien, babeserako ekipamendu erosi zitzaien, lan baldintzako hobetu zitzaizkien. Beraz, hortxe aldaketa. Ez dira 3.000 argitalpen sare sozialetan. Baizik eta 3.000 hobekuntza. Benetako hobekuntzak. 3. adibidera goaz. Eta behar bada hau hurbilago geratuko zegu goizeko aurkezpenak ikusita. Gainera ni proiektu hauetako baten koordinatzaile izan nintzen iraganean. Eskolakoetako irakasleak motibatuta egon arren ikaratuta zeudenean, haien didaktika zalantzan jartzen zelako, guk hartzen genituen, gidatzen genituen, material berria ematen genien, hausnarketa berriak egiten lagundu, eta haiek praktikara eramaten saiatzen ziren. Gero, auditoretzak egiten ziren ikasgeletan, eta ikusten genuen, ikasgelako giro aldatu da, edo ez. Eta hauesek dira behatu nahi ditugun ikasleak. Nola egiten dugu irakasleen bitartez. Beraz, emaitza da zenbat eskolatan abiarazi zen hau, baina benetako emaitza zein da? Ikasleen artean lortu den aldaketa. Eta azken helburua da ikasle horiek esan beharrekoa entzutea eta horrela ikustea haien esperientzian nola aldatu den. Zentro barruan zein kanpoan. Eta hori ze historioa. Hementxe azken diapositiba. Orain parte hartzean oinarritzen dugu gure planteamendua, planteamendu holistikoa da, jendak esan dezake ez duela funtzionatzen, edo hemen geratuko dela, edo bikaina dela, nazgarria dela, baina holistikoa da. Holistikoa da ikuspegi zabalagoarekin jardu nahi dugulako Europar Batasunaren aldean. Ez da aradear programaz bakarrikari. Garapen jasangarrirako hezkuntzaz, herritarrentzako hezkuntzaz eta barretaz ari gara. Horregatik erabaki dugu adierazle gutxi erabiltzea, egokitu daitezkeenak,
derrigorrezkoak izan arren, eta horrela biderkatzaile terminoare erabil dezakegu. Erakundez ari garenean hezkuntza zentroak, negozioak, denetarik izan daiteke. Arauak eta lan kolektiboa inplikatzen dituen edo zer. Ardatza aldaketak dira, eta adierazleak edo beto esan da ereduak, adibideak sortu nahi ditugu, pausoz pauso laguntza eskaini, eta zuek esate baterako oraintze irakur dezakezu hau guztia, eta datorren urtean martxan jarri. Izan ere, estekak eskaini ditugu, eta adibide desberdinak aurkituko dituzue. Esan bezala, aurretik daukagu testeo fasea, frogatzeko, 1000 kultura indartzea espero dugu, DEAR programaren kalitatea hobetzea baita ere, azken finean planteamendu hau hortxe daukagulako, ikaskuntza eta berrikuntza babestu nahi ditugu eta gardentasuna areagotu. Eta uste dut horixe zela guztian nire partetik. Bai, eskerrik asko. Bueno, benetan eskerrik asko, Marlene, Francesca, oso interesgarriak izan dira zuen ponentziak, eta benetan jendea geratu da erabat geldirik, así que horrek esan nahi du oso interesgarriak izan direla. Estaba comentando que han sido bastante interesantes las dos ponencias y que se nos ha agotado el tiempo. Esan bezala oso interesgarriak izan dira, hitzaldibiak eta zerbait gehitu nahi duen, baina ez dakit zer egin dezakedan. Ni gauza batekin geratuko naiz, azken finean hurbil geratzen zaidalako hezkuntza sailean. Kontu ematearen gauza hori da, badakizue pandemiaren harira, ekarpen ekonomiko asko jasotzen ari garela estatuetan, eta kontuak eman behar dira. Alde batetik horrek badu alde kuantitatiboa eta kualitatiboa ere bai. Eta Francesca komentatu dituen gauza asko niretzat ezagunak ziren. Mugarriak, esate baterako mugarria direlako helburuak. Helburuak gero jaso egin behar direla eta datuekin frogatu. Eta azken finean horrek nolabait markatuko gaitu eragina neurtzeko prozesu horretan. Ez dakit, galderen txanda ireki behar dugun, azkar, edo norbait zerbait esan nahi badu, galdera zehatzen bat, askoz luzatzeko. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon ez dakit galdera edo biruzkina den, Frantzeskarentzat da. Behar bada, gurekin partekatuko duen dokumentu horretan egongo daia da, baina niretzat zaila da, eragina neurtzeko orduan, adierazleak definitu baino hori egin behar da bai, eta ez da erreza, baina denbora aurkitzea da zaila. Denbora aurkitzea informazio hori eman behar dizun personak emateko. Eta nire burua jartzen dut adibide gisa, izan ere hemen ebaluazio bat egin behar dugu guztiok, orain daukagu ekitaldiaren inguruko ebaluazioa egiteko apeta, eta ez da erraza irakasleek, hezkuntza zentroen kasuan proiektu aurrera eramateaz gain, denbora eskaini behar dizute prozesuan neurtzeko, eta ez da erraza, benetan erronka handienetako bat da. Beraz, ez dakit zentzu horretan hori kontutan hartzen den zuen prozesuan, edo gomendioren bat duzuen, erronka hori aurre egiteko, eskerrik asko bioi. Bueno, nire partetik gomendioa litzateke, egia esan zuekin empatizatzen dut badakit hau gertatzen dela, baina planifikatu behar dira denbora eta baliabideak monetarizazioa egiteko. Prozesuaren parte izan behar da. Monetarizazioaren eta ebaluazioaren kulturaz ari garenean, parte hau ere barne hartu behar dugu. Beste pertsona horiek ikusi behar dute baliabideak eta denbora behar direla gauzak egiteko, eta horrez gain aurrekontuetan barne hartu beharra dago. Ez da kanpo ebaluazio bat egitea eta zifra batzuk ematea bakarrik, prozesu bat da, barne prozesu bat. Eta arreta zibili behar dugu, denbora eskaini, langileak prestatu eta bar. Baina, esate baterako
orain guk gure artean gazte asko direla ikusten dut, segurenik unibertsitateko ikasleak, edo, ikasketak dituen edo nor. Unibertsitateko irakasle batek badaki ebaluatu beharra duela. Ikasketa prozesua ebaluatu beharra du. Eta azterketak, esate baterako, den azterketetan, emaitza edo erantzunak idatzi bar ziren, eta ni gainera nota jartzen ziren generazio hartatik nator, eta eskuz ebaluatzen zirenekoa. Azterketak ebaluatzeko denbora hartu behar zen, ezta? Esan dezakegu hori den ikasketa prozesuak ebaluatzeko modurik honen ala ez. Baina nik honekin esan nahi dudana da ez dela zalantzan jartzen nola egiten den. Hemen dioguna da baliabideak denbora behar ditugula. Gure partetik oso modu praktikoan lan egiten ari gara, eta askotan hausnartu ordez gauzak egiten bukatzen dugu. Hausnarketak egiteko frogak, datuak behar ditugu. Bestela norberaren pertsepzioa baino ez da. Norberaren esperientzia edo ñabardurak. Horrek gidatuko gaitu erabakiak hartzeko orduan bestela. Baina ezin gara horrela objektiboak izan prozesu honetan. Horren bestez, zerbaitek funtzionatzen duela badakizu, ziur bazaude, hala jarduten jarraituko duzu. Eta frogak beharko dituzu, hala dela erakusteko. Eta zintzotasun intelektuala ere bai, zerbaitek funtzionatzen ez badu, baztertzeko. Lehen, hainbatetan aipatu da pertseberantzia, eta hori ere behar da, ezta? Lanean jarraitu beharra dago funtzionatu arte. Eta hori oso ondo dago, baina beti ez du funtzionatzen. Norbera jakin behar du zein fase ditugun. Sentitzen dut badakidalako arazoa denbora falta dela. Eta nire gomendioa da, hori da esandakoa, eta behar bada ridikulo izango da, baina hori da aurrera egiteko modu bakarra. Rápido, Vanessa. No, quería preguntar. Marren, galdetu nahi nizun, adierazleak sortzen ari zineten momentuan, zen gomendio emango zeniokeen, adierazle propiak sortzen ari den beste erakunde bati, zeintzuk dira errazenak edo merkeenak edo ekonomikoenak, azkenan neurketak egin behar dira, edo zeintzuk dira eraikitzeko errazenak, eskuragarri daudelako, eta bestalde, murrizketak egitea erabaki zenuenean, adierazleak murriztea, lehentasunak markatu zenituzten, ezta? Baina zein lehentasun izan zenituzten? Errezenak ekonomikoenak kontutan hartu edo lehentasunez hitz egiteri bai, mesedez? Bai, uzot oraindik lanean bidean ari garela, baina egia da adierazlerik errazenak egindako lanaren berri ematen dutena direla, hoie dira gehien erabiltzen ditugunak, eta ez gehiago aldaketen ingurukoak. Egia da adierazle batzuk errazagoak direla eta informazio gehiago ematen digutela, hoiek errazena dira, edo behintzat ohituago gaude hoiek neurtzera. Bestalde, murrizten ari garenean saiatzen gara oreka bat bilatzen. Badaude adierazle batzuk errazagoak direnak, baina berritasunen bat dakartenak ere badaude, edo mugiarazten gaituztenak. Bestela ez gara gai izango dena praktikan jartzeko, beraz horretan ari gara, bidean ari gara oreka lortzeko. Kasu batzuetan, adierazle batzuk esfortzu gehiago eskatuko dute, baina gure ustez merezi du esfortzua egiteak, aldatuak biltzeko eta ikasteko, eta gero egongo dira beste adierazle batzuk ohikoagoak direna, jada baditugunak, eta horiek ere informazio garrantzitsua ematen digute. Azkar esan da. Uste dut, amaiera partean sartzen ari garela, eskerrik asko bioi berriro, Frantzeska eta Marlen, zuei guztioi eskerrik asko galderengatik, eta orain goazen hurrengo tartera.